Kaixo denoi, ni bertso kantatzen ez dakizu ez egiten izaten, baina bueno. Idoia Narbaizak nei botatako puntuaen erantzuna hau da. Badakit faltan botatzen dezula dantza. Eskuin buelta ematen egindet palantza, bertxotan hasi eta hau da urriskantza, burua galdu deten da nere zalantza. Eta orain, bi bertxolari peto-petoi bialduko dienik puntua. Hau, Oiane Auzmendiri. Aurten maiatzak irun ez dago dantzarik. Eta hau, Eneko Solanari. Kalekumea izan da orain baserrian. Bueno, agazek, animo. Eta abai, gora San Fermin!